Haurdunaldi erditze eta erditze ondokoa. Edoskitzeari buruzko bideo hauetan, zure haurtxoari bularra behar bezala eman alizateko zenbait aholku eman nahi dizkizugu. Edoskitzea, oinarrizko gomendioak. Haurtxoa titian jartzean, garrantzitsua da haurtxoaren beraren jarrera kontuan hartzea eta bularrari heldu behar badiogu, nola egin jakitea. Haurtxoaren jarrera dela eta, garrantzitsua da kontuan izatea haurtxoak eta bularrak erabat lerrokatuta egon behar dutela. Basu batetik edaten dugunean bezala. Orduan altuera honetan jartzen dugu, burua atzera botatzen dugu eta edan dezakegu. Ez dugu basua ona jaisten, ez da beste aldean jartzen ere. Horregatik da garrantzitsua biak lerrokatuta egotea. Bularrari heldu behar badiogu, ez da berdina honela heltzea, horri Z forman hartzea esaten diogu, edo beste modu honetara heltzea, U forman esaten diogu. Noiz erabiliko dugu bat eta noiz bestea? Ogitartekoa jatean, ura hartzeko moduan pentsa dezakegu. Eserita bagaude, ogitartekoa al hartuko dugu, zati on bat hartzeko. Etzaten bagara, eskuak jartzeko modua aldatuko dugu, zatia errazago hartzeko. Zertan ari gara etengabe? Gure hatzak ezpainekin paraleloan jartzen, errazago egiteko. Orduan, haurraren jarreraren arabera, bularra modu batera edo bestera hartuko dugu. Haurtxoa vertikalean badago, Z forman hartuko dugu. Titiari sakon hel diezaion laguntzeko. Haurtxoa horizontalean badago, U forman har dezakegu. Titiari sakon hel diezaion laguntzeko. Zalantza izan dezakegu bularra hartzean hemen jarri beharrote diren hatzak. Izan ere, haren ezpainekin paraleloan daude, baina hemen ez dago espazio nahikoa umeak sakon heldu ahal izateko, eta titiburuan gera daiteke eta zauria egin. Beraz, eskua atzera bota beharko genuke ongi, dena libre egoteko, eta haurtxoak sakon heldu ahal izateko titiari. Gogoratu, bularra emateko erabiltzen duzun jarrera edozein dela ere, egon eroso eta eraman haurtxoa bularrera. Ez eraman bularra haurtxoari, eta hala minartzea saiestuko duzu. Ez zalantzarik izan, zure haurtxoarentzat munduko amarikonen azara, inork ez zaitzalan astu. Bideo hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu, beti izango gaituzula laguntzeko prest osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.